Ba ez gara ezagutzen. Baina nik uste dut gaurko egunean, emakumeen egunean, ba bueno, nik uste dut pozgarria dela beste emakume bat izatea politikan arduradun garrantzitsu batean, ez? Ibilbide luzea egin dugu emakumeok, baina egia da oraindik geratzen dela bide luzea, ez? Zuek oraintxe bertan eman duzute ba, pinzelada batzuk, ez? Hori buruz, eta nik uste dut oraindik emakumeak salatu behar dugu, errebindikatu behar dugu gauza asko, eta erakunde publikoen aldetik baita ere beste politika batzuk egin behar dira konziliazioa lortzeko eta emakumeen eta gizonen arteko benetako berdintasuna lortzeko, ez? Bueno, guk beti esaten dugu gauza bera, ez? Elkarlana egiteko Euskadin sozialistekin, gauzei buruz, politika konkretuei buruz hitz egin behar dugu. Gure helburu nagusiena da politika sozialak jarraitzea egiten hemen Euskadin. Uste dugu eskubideak zabaldu egin behar dira, finkatu egin behar dira. Legealdi honetan sozialistok lortu dugu ito oso garrantzitsu bat, eta da etxe bizitzaren eskubidea finkatzea lortzea benetan hemen Euskadin, eta bide horretatik, ba, nola ez, topo egin genezake, ez, Podemosekin, eskertiko politikak bultzatzen badituzte, ba, legebiltzarrean aurkituko gera, ez. Nik uste dute panorama berri bat zabaltzen dela Euskadin, ez. Bueno, nik uste dut hori lehendakariaren eskutik dagoela, eta nik ez dut ezer hortaz ezer esango, ez? Ez da gure eskumena, legebiltzarkideen eskumena ez da, hauteskundeak konbokatzea, eta tokatzen dira urrian, eta bueno, ikusiko dugu, ez? Orain nik uste dut jende guztiaren kezka Espainiako gobernuan ipinita dagoela, eta nik uste dut hortan esforzu guztiak egin behar direla gobernu bat lortzeko, aldaketak lortzeko Espainiako politiketan, eta batez ere hemen Euskadin ere afektatzen diguten politikak aldatzeko, ez? Eta nik alde horretatikan nahi dut horren alde bultzatu, ez? Ba bueno, lehenengo eta behin alderdiak eta euskal alderdiak baita ere, ez? Aldatu behar dute euren jarrera, ez? Ibili dira estrategiak egiten eta ez benetako negoziazioa egiten, ez? Hor ikusi daiteke EH Bilduren jarrera edo EAJren jarrera, ez? Eta horrela da. Pedro Sánchez izan da erregearen aldetik izandatu bakarra, eta erregea esan duena momentu honetan dela beste errondarik ez duela egingo momentuz, eta utziko diela alderdiei saiatzen beste akordioak lortzen eta zabaltzen 150 diputatu zenbaki hori, ez? Hori da dagoen egoera momentu honetan, eta lortu behar dena da benetako borondatea alderdi politikoen aldetik esertzeko eta akordioak lortzeko. Nik uste dut daukagun akordioa Ciudadanosekin bermatzen ditu politikak aldatzea, ez? Benetako politikak aldatzea, hau da, LOMCE alde batera utzi, reforma laborala bertan bera ustea, ekonomiaren aldaketa eman, hainbat eta hainbat gauza garrantzitsua jende guztiarentzat dago akordio horretan. Orain zer egin behar dena? Ba, gainontzeko alderdiak, ezkerreko alderdiak eta EAJak baita ere,
aberaztea testu hori, aberaztea akordio hori, ipintzea ingrediente gehiago paper horretan. Bueno, nik ikusi dudana Podemosen aldetik da, ez dutela, nik esango nuke, hasiera-hasieratik ez dutela izan benetako borondatea akordio bat lortzeko eta beste gobernu bat lortzeko. Eta gogora egin behar dugu nola aurkeztu ziren prentzaurreko batean aurkezten koalizio gobernu bat Pedro Sánchezekin eta PSOEko arduradunekin hitz egin gabe, ez? Eta bitartean zegoen Pedro Sánchez erregearekin bilduta, ez? Eta enteratu zen erregaren ahotik, ez? Hori izan da Podemosen jarrera denbora guztian, ez dute betoarekin egon dira denbora asko, eta azken momentuan eseri egin dira, baina eseri egin dira, ba bueno, nik uste dut borondate barik, ez? Baina hori da daukaguna, eta beste aldetik daukagu EAJak baita ere kalkulo elektoraletan denbora guztia. Eurak nik uste dute pentsatu dutela, ez badagoela aukera argirik gobernu bat, beste gobernu bat izateko, ba ez gara argazki horretan aurkeztuko, ez? Eta gobernu aukera agertzen bada, ba orduan sartu egingo gara, ez? Ze nik uste dut dagoen akordioa oso agenda, euskal agendan dago, ez? Hor agertzen diren politika guztiak dago jendearen kezketan, jendeen buruetan dago materia guzti horiek, eta ez dut ulertzen zergaitik ezin dute euren proposamenekin aberaztu testu hori, ez? Dakiten moduan Pedro Sánchez eta Alderdi Sozialista oso ondo ezagutzen dituela euskal gizartean daukagun problemak edo tirabirak Espainiako gobernuarekin edo gai pendienteak, ez? Orduan, nik uste dut borondatearen gauza dela eta nik uste dut EAJak kalkuloetan dagoela eta estrategia elektoralean, ez? Hombre, nik uste dut bertan bera ustea hori da, orduan erabakitzeko eskubidea da agenda, EAJaren agenda bakarrik, ez? Baina nik uste dut euskal gizartearen kezkei buruz edo gauzak onuragarriak izateko euskal gizarte guztiarentzat dagoela, ez? Eta hor daude eskumenaren transferentziak alde bat, baina baita ere kupoaren desajustea adostea behin betirako, eta hori oso oso ona izango litzateke euskal kontuentzako, ez? Eta bestetik baita ere dauden beste gai batzuk, ez? Hemen adibidez ertzaintzaren problema daukat OPEarekin, ez? Hori bertan bera ustea. Bueno, badaude gauzak testu horretara gehitzeko eta adostasuna bilatzeko, baina hortarako borondate argia agertu behar da EAJaren aldetik, eta nik ez dut ikusten olako borondaterik, ez? Eurak nik uste dute pentsaten ari direla urrengo hauteskundeetan, ia berriro ematen badira hauteskunde orokorrak, ba nola geratzen gara gu. Ze iraganera begiratzen badugu, gogoratu behar dugu EAJak ez duela inoiz izan inolako problemarik adibidez Aznar presidentea bere bigarren legealdian gehiengo absoluto batekin euren babesa ematea, ez, gratis eta more. Orduan, oraingo momentu honetan oso momentu larria da herriarentzat, eta uste dut esforzu berezi bat merezi duela, ez. Gure akordioak, beti esaten dugu gauza bera sozialistok, ez? Gure akordioak onak dira hiritarren zerbitzura baliogarriak izaten diren bitartean, ez?
eta bueno, horrela bada jarraituko dira, baina momentua heltzen bada ez direla onak hiritarrentzat, ba ez direla, ez da, ez dira egongo, ez? Eta nik uste dut Madrilgo negoziazioak beste maila batean ematen dira eta ez ez dute maila honetan inolako interferentziarik, ez? Bueno, gaur egun ez daukate. Ba ez, nik uste dut EAJak oso sozio merkea aurki duela EH Bildun, ez? Akordioa hori lortzeko. Azken finean, EH Bildu ez du erakutsi beste herri eredu bat, ez? Plegatu dira EAJaren eredurat eta utzi dute eta utziko dute udaletxeak dauden moduan, ez? Modu berdinean. Hemen udaletxeak bi erronka dituzte historikoki. Bata da eskumenen erronka, finkatzea ze gauzak egin behar dituzten udaletxeak eta zeintzuk ez, eta hori ez da zaie irtenbide bat bilatzen lege akordio honetan. Eta bestetik, eta garrantzitsuena nire ustez, eta Alderdi Sozialistaren ustez, da finantziazioa. Eta hortara ez dute inolako aurrera pausorik ematen, ez? Jarraitzen dute aldundien tutelarekin, eta aldundien erabakia da garrantzitsuena udalentzat. Ja, baina botoa gero aldundiak erabaki aldute hartzen badute erabaki hori, finantzia kontseilutik ateratzen den erabakia, balio zua izatea ala ez. Hori da, azkenean aldundiek dute azken hitza, eta hori ez da aldatu lege honetan. Eta ez dute aldatu zuzenketen bidez EH Bilduko kideek legebiltzarrean. Eta aterako den legea, berdin-berdin geratuko da. Bai, bozkatuko dute, baina modu testimonialki, ze azken finean aldundiek ez badute ontzat hartzen, hortik ateratzen den erabakia, ba, egingo dute eurak uste dutena hoberena eta ez dute aintzat hartuko udalen hitza eta udalen bozketa. Orduan berdin geratzen gara. Apainu bat da, forma aldatzen da, baina sustantzialki ez da ezer aldatuko eta guk horrezagaitik ez dugu uste udalen problemak soluzionatzen direla lege honekin. Eta aurka bozkatuko dugu, ez? Guk oso leialki jokatu dugu lege honekin, ez? Naiz eta legea etorri zenean legebiltzarrera, ez etorri gure helburuekin, ba guk ez genuen osoko zuzenketerik aurkeztu, ez? Eta gure ahalmena aurkeztu genuen akordioak bilatzeko, negoziatzeko, baina bueno, momentu bat heldu zen non gobernuak ba ikusi zuela ba askoz ere merkeagoa eta errezagoa zela adostea EH Bildurekin eta EH Bildu ba behar zuten, nik uste dut halako akordio instituzionala bat, ba bueno, euren irudia hobetzeko eta hor dago akordioa, baina bueno, guk daukagu gure herri eredua, lurralde historikoaren legearen aurre proiektu bat aurkeztu genuen legebiltzarrean. Hor dago gure herriaren proiektua beste guztiekin adosteko eta negoziatzeko eta gure udal legearen proiektua ezberdina da baita ere. Aurkeztu genituen gure zuzenketak eta bueno, EAJak ba bueno, hautatu du EH Bildu merkeagoa delako eta plegatu delako ba foral naziora, ez? Kuriosoa da gero itzaldi ezberdinak entzutea, bata edo bestearen eskutik, baina azken finean ados ipini dira foraltasunean, ez? Alderdi Popularra, EH Bildu eta EAJak. Bueno, ba, kezkatuta egoteko da, ez? Eta nik uste dut behar duguna da alde batetik presio politiko itzela jarraitzea ipintzen Bruselasko arduradunen gainean, ez? Hori alde batetik eta denbora guztian eta hor daude
Europako legebiltzarrean daukagun ordezkariek lan egiten, ez? Baina baita ere hemen, Espainian egin behar dugu presio asko, eta daukagu tamales gobernu bat funtzioetan, ez? Eta gobernu funtzio hoietan ez du egiten egin behar dutena, energiaren aldetik eta presio politikoaren aldetik Bruselaseko batzordean, Txinaren aurkako neurriak ipintzen alde batetik eta baita ere beste motatako neurriak martxan jartzen. Ze badaude neurri batzuk hor mai gainean utzita orain dela ja urte batzuk eta ez direla martxan jarri eta bueno, irten bide bat izan litekeenak, ez? Orduan horrezgaitik nik ez dut ulertzen zergaitik EAJak oraindik ez du aldaketaren aldeko zerbait egiten, ez? Euren esku dago Espainiako gobernua aldatzea, batzea gehiengo hortarako eta gauza hauek aldatzeko, ez? Eta benetako eragina daukaten gauzak dira hemen Euskadin, ez? Gure langilerian, gure lantegietan eta bueno, nik kezkatuta nago, ez? Ze azkenean lehengo eguneko bozketa Espainiako kongresuan finkatzen dio Rajoyri, hilabete askotarako gobernuan, ez? Eta nik hori oso kezkagarria ikusten dut, ze eragina zuzena dauka gure politiketan eta gure ekonomian eta gure lan forzatan, ez? Bueno, nik uste dut Arnaldo Otegi orain, bere jendeari zuzendu dio itzaldi bat, ez? Nik espero dudana da ia ze ekarpen berririk ekarri ditzake Arnaldok euskal politika gintzari, ez? Eta behar dugun aldaketak eta egiteko eta lortzeko, ez? Nik uste dut indarkeria amaitu zen herri honetan, estadua eta baita ere erkidegoen aldeko politika batzuk oso konkretuak egin zirelako, ez? Eta konturatu zirelako, ez zutela inolako zentzurik indarkeriarekin jarraitzea, ez? Horrezagaitik amaitu zen. Eta nik espero dut, ezkera bertzalea, Arnaldo Otegirekin buruzagi bezala, jarraitzea ematen pausoak eta normaltasuna eta bizikidetza lortzea hemen herri honetan, ez? Ezkera bertzalearekin adosten dugu gauza asko eguneroko politika egiterakoan, ez? Adibidez, etxe bizitzaren legea eurekin adostu genuen, ez? Gai sozialetan beti topo egin dugu ezkera bertzalearekin, historikoki, eta oraingo honetan ere bai, ez? Eta nik uste dut, urrengo urteetan Euskadi asko aldatu da, azken urte hauetan, eta gehiago aldatuko da urrengo hilabetetan eta urrengo urteetan, eta nik uste dut ezkerreko alderdiek indarrazko eukiko dugula urrengo urteetan, eta hori ona izango dela. Borondate gauza izango da. Agur, eskerrik asko.